Ahotsu mendian galduta. Ahotsu, egunero bezala, goiz jaiki zen, baina egun horretan pos-posik altxatu zen ohetik, egun garrantzitsu bat baitzen. Abenduaren 3 zen, Euskararen eguna, eta Olabide ikastolara joan behar zuen bertako ikasle eta irakasleekin Euskararen eguna ospatzeko. Dena prestatu eta Gorbea mendian zeukan txabola txukundu ostean, Olabiderako bidean hasteko prest zegoen. Txabolako atea irekitzean zur eta lur geratu zen, paisaia ikusterakoan. Dena geruza zuri eta lodi batekin estalita zegoen, guztiz elurtuta. Ahalegin handiak eginda txabolatik atera zen, baina pixka bat ibili eta gero konturatu egin zen horrela esela ikastolara garaiz iritsiko. Beraz, pentsatzeari ekin zion, irtenbide baten bila. Bat-batean, zerua ireki zitzaion eta ideia on bat etorri zitzaion burura. Txabolako atea hartu zuen, elurretan jarri eta gainean igo zen. Horrela, elurretan labain eginda Olabidera iristeko. Jadanik, ordu bat zeramanean elurretan barrena konturatu egin zen galduta zegoela. Brujula praketan zeukala pentsatzen zuen, baina txabolan ahaztutaz utzi zuen. Hala ere, geldi ez egotea erabaki zuen eta bere kabuz Olabiderako bidea aurkitzea. Batean, iskanbila handia entzun zuen urrutian eta soinuarengana hurbildu zen. Han ikusi zituen Olabideko ikasle eta irakasle guztiak bere izena oihukatzen. Azkenean, elkartu zirenean poza nabaria zen inguru giroan. Ikastolara bueltatzea erabaki zuten, bertan Euskararen eguna ospatzeko. Kostata heldu ziren Olabidera, baina egindako guztia merezi izan zuen. Ikastolako sukaldariek txokolate beroa eman zietenean. Eguna, gaizki hasi arren, inoiz baino hobeto bukatu zuten urte hartako Euskararen eguna. Amaiera.